Bueno, normala den bezala lankidetza oso garrantzitsua da eta batez ere administrazioetatik bultzada bat sentitzea ezinbestekoa da. Azken finean, enpresa bakoitzak bere alorrean, bere txikitasunean saiatu daiteke gauzak aurrera eramaten eta euskara normalizatzen. Niri iruditzen zait administrazioaren bultzada funtsezkoa. Lehenengo momentotik hasi ginenean motibaziozko ekintzak antolatzen, baina gero ja ekintza planaren bidez eta emunenen aholkularitzaren bidez, kudeaketa plan bat orokorra sustatu genuen enpresa bat. Eta etorkizuna begira, denok artean egiteko euskal komunitatea eta gure hizkuntzan, bai lantegietan eta bai gizartean.